Eta gero bagoan beste ohitura bat, basoko ipetxu, ez da? Bai. Eta hori zelan izaten zen? Baina izaten zen, gauzak politeko. Gure neko ordu nintzete, gure aitaz da, guerma beti biera joan, ero markezianin, ero... Eta aitaz da aitik askuten ginen. Nire lehenko zini eta gu irun nebar juten ginen, eta urdaize, txorizuek eta arrotzak izaten zen, una konbilona. Ze ordu netxien kontu jaten zen, baina basakeko zegoenien, Egun horretarako... Egin bezuan zerien arietzuen, eta eskutuan, ze, klar, aizi gozten amatetu zen dana, gaben egun izaten da basakeko zen. Eta, una maravilla. Izaten zen... Zube eta bere zeuek egiten zen duen. Eta zer, familia bakotzak egiten ban bere zue, edo bat egiten zen danantzako, edo... Ez que gu familizi juten ginen, lehenko zini eta gero juten ginen. Eta gero bai, laizkuek lehenko zue behien, zen arietzupien behien eikiben. Honak ebizan ezikero izan dako. Ezikero? Eite genuen gaude kontrolia. Gura zuen ez ez Guriztazko nizten. Gutegin geu, mutilen ez kastio. Mutilen ez kamartzen gotan gozien. Hora, mailu, amaro, amoz, hartzen zen dut txolizue, errezera, ege juen basora, txaura, topau, zuen, sartu paru erre, eta gure, aitea da, amartzen sekulizten. Ni beti aitea. Eite dere lagunen ez.